Beraz, Baztan eta Baigorri barriko gazteoak biltzeko xede harturik, Basaizearen eta Baztango gazte asanbladaren ahemana irankortzeko kompromisoz, Izpegiko lepo historikoan Nafarroa garaia eta behen Nafarroa zatitzen duen mugaren salaketa egin ginuen seinaletikaren inguruko ekintza burutuz 2022ko urtarrilaren 22an. Aurten aldiz, Basaizea Baztango gazte asanblada zein erratzuko gazte batzuk irailaren 23ko Izpegiko bestak egunarekin heldu gira. Izan ere, egitasmo honek helburu franko ditu. Batetik, aipatu bezala gure arteko elkar ezagutza suspertuko lukeen proiektua da, beti ere dakigun bezala gure artean dugun muga fisiko eta psikologiko hori hausteko helburuz. Bestetik, euskara ardatz harturik, biziki sinetsia gara, beste hau euskararen erabilpenaren arnasgune gisa kontsidera daitekeena. Hain zuzen ere, honekin batera erakusten aldugu euskarari esker elkartu gaitezkela, Izpegin guretako garrantzitsua den toki historiko eta simboliko honetan. Azkenik, errangabe daie elkargune honek eta beste hau mugan antolatzeak ez duela muga horren presentzia berresten, baizik eta muga beraren austearen xedearekin antolatzen ditugula, bai seinaletikari doazkion ekintzak edo eta irailaren 23ko Izpegiko besta berak ere. Gora Baigorri, gora Baztan, gora Nafarroa eta gora Izpegiko bestak.